Primeran, bebi, 6 bat, iragarki lehiaketa. Bueno, Josu falta da, baina ekin egingo diogu, berandu egingo zaiguta. Laster izango da. Josu beti igual. Berriz ere baldea. Segaitezen. Beti berdin. Hori, denok irakurri duzue lehiaketako brifa. Hor dituzue eskakizunak. Badakizue urtero bezala, 20-30 segundo bitarteko spot bat egin behar dugu. Gaia sare sozialak. Oso originala ez da? Dagoena. Ea ba, betikoa egingo dugu ados, ideiak eta ideiak. Nor hasiko da? Abere ba, hasi zeu. Tira, lehenengo tarjeta zehaztu beharko dugu, ez? Egon. Mese bat eskatu behar dizuet. Egin dezagun euskaraz. Aspertutan eukate targetek, briefingek eta brainstormingek. Ados, arrazoi duzu bai. Esaten enbilen zehaztu beharko dugula xede taldea? Oinarrietan Euskal Herriko biztanleria osoa aipatzen du, baina nik uste dut mugatu egin beharko genukela. Bestela, bai, esan, Said. Neu ere harrituta geratu naiz hori ikustean. Hemen nago, barkatu, trafikoa. Betiko trafikoa. Jarraitu Said. Ezin dugu mezu bat zabaldu edo oso zaila izango da behintzat biztanleria guztiarentzat. Ildo horretatik nik bi aukera ikusten ditut kanpainaren ikuspegia zehazteko. Gazteak edo gurasoak. Hori esan nahi nuen neukere? Batean edo bestean ardaztuta kanpaina, helburu ezberdinak finka ditzakegu. Juana, Gari, zuek ere bat zatozte irakurketa horrekin? Bai, jakina. Bai. Oso enfoke ezberdina erabili beharko genuke kasu batean eta bestean. Barkatu, baina nabarduratxo bat egin nahi nuke. Ze gazte ez hitz egiten ari gara, baina uste dut nerabeak izango direla izatekotan gure helburua. Bonoa, erabaki ezagun, ezta? Nik neuk nerabengan jarriko nuke harreta. Uste dut, A ber, utzi, segituan amaituko dut. Nerabengan jarriko nuke harreta, ze horrela, kanpaina erakargarriagoa egiteko moduan egon gaitezke. Hori besterik ez, Josu. ez, esan nahi nuen nerabenganako 1000 kanpaina ikusi ditugula. Ez dut uste hortik ezer original aterako dugunik. Horixe da intzuzen gure lana, ezta? Horretarako bildu gara. Nik gauza bat esan nahi nuke. Uste dut gazteak, 18, 25 urte ingurukoak izan daitezkela iragarkiaren hartzaileak. Adin eremu horretan badago zer landu, nire ustez. Izan daiteke bai. Uste dut gainera gazteek zerbait txukuna egiteko aukera emango digutela. Bai. Tira, 3 eremu identifikatu ditugu ados, helduak, gazteak eta nerabeak. Non jarriko dugu fokua? Bueno, entzundakoagatik ematen du gurasoak baztertu egin ditugula, ezta? Bai, nik baztertu egingo nituzke. Nik berriro diot, gaztei begiratuko nieke iragarkia egiteko. Ni bat nator Garirekin. Besteok ere bai? Eba? Said? Bai? Ados. Ea ba, ideiak botatzen hasiko gara ados? Gogoratu, labur. Ba, gure irudia. Benetakoa. Izan nahiko genukena. Telefonoari lotuta. Guztiari argazkia atera beharra, bideo bat grabatu beharra. Aurrez aurre egon, baina telefono mezu bidez hitz egiten. Atsegin bat jasotzea helburu nagusia. Ez atsegin. Itxoin, Josu, esan duzuna... Eba, utzi amaitzen. Ez, baina aztu orduko. Hitz joko bat etorri zait. Espotaren leloa izan daiteke. Atsegin bat barik, atxedenik ez? Horrelako zerbait? Ze ona. Ara, eta beste hau, atxedenik ez horren ordez, egin erabildezakegu arnasa hartu zentzuan. Oso ona, bai? Gainera, horrekin oso bisuala egin dezakegu. Rotulazioan atsegin eta atsegin ager daiteke, eta amaieran hitza bananduko dugu eta atxea gehitu. Egin. Lelorako ahaztu, utzi, baztertu, alako aditz bat, atsegin, erpurua gora duen eskuaren irudiarekin batera. Eta gero, egin. Beira, Ikain? beira. Ni konforme. A ber, isildu apur bat. Horti joko dugu orduan, ematen du nahiko ados gaudela denok. Bale ba, orain espotak erakutsiko duen egoera zirriborratuko dugu. Ze deritzozue binaka egoera bana pentsatzen badugu espotean erakusteko. Zenba denborako tartea emango dugu, 15 minutu? Bueno, tarte hori utziko dugu eta gero ikusiko dugu gehiago behar dugun, ala? Bai, hoxe, Vale. zergatik ez? Bai. Ba, animo, ideia fresko eta originalak behar ditugu.